Elkarrekin lehiatzen ikusi nahi gaituzte baina aurkari izateko ez irintuzten baina ez ala hobe batzea beti elkarren aurka joatea baino ez ala hobe batzea beti elkarren aurka joatea baino Desiratu, ederresaneko perfecto baina eztik ez gara desiradun sujetu guk badakigu noren desiraden zentroan ikiri nahi duguna guk badakigu gure desira dela zentroan jarri nahi duguna beste begiradak eraiki baldin bagaitu egin behar duguna elkarri begiratu kolektiboa ez dena alduntzea ez delako alduntzea kolektiboa ez dena alduntzea ez delako alduntzea elkarrengan sinistea izango da mendekua elkarren lana da elkarri lekua ematea elkarrengan sinistea izango da mendekua eskuz esku ematen da autoritatea Teoria izaten da hausnarketaren kausa baina utzi dezagun liburuetan hautsa gure hotzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza gure sorkuntzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza gure gorputzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza gure gorputzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza gure gorputzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza gure gorputzetatik ez bada ez da hasiko inoiz iraultza elkarrengan sinistea izango da mendekua elkarren lana da elkarri lekua ematea elkarrengan sinistea izango da mendekua eskuz esku ematen da autoritatea gure gorputzetatik hasi behar da iraultza gure gorputzetatik hasi behar da iraultza gure gorputzetatik hasi behar da iraultza Merci beaucoup, eskerrik asko!